zu artean bero, kismira hartzen zuen argia, ikusi urruti edo. Andre txiro bat ikus dezaket bakarrik hor bazterrean, Mari Domingira eta dago egoera baldarrean. Amantal politau arrezazu, triste egon beharrean, zatoz nirekin bizi gaitezen pozik eta iribarrean. Larai, laran, laran, lara, pozik eta iribarrean. Olentzero, herritarren harrera ona eskertzeko opariak banatu zizkien. Eta egun hartatik aurrera, urtero, abenduaren 24an, menditik jaisten da, Mari Domingirekin batera, opariak banatzera Euskal Herri osoan zehar. Baina zerbaitek kezkatzen nau bai, kezkatzen nau bai Gorlizen. Badakizue Olentzero hau ez dela inoiz isiltzen. Gure hizkuntza, gure euskara ez da kaletan entzuten. Zertarako ikasi gero ez badugu erabiltzen. Zertarako ikasi gero ez badugu erabiltzen. Euskera gabe gure Gorliz hau ez litzateke ez Gorliz. Ta Euskal Herria ez da euskaldun, euskaragatik ez balitz. Benga gaztetxo mutiltan eska, ahora mila euskal hitz. Ta hurrengo urtean etorriko naiz, zuengana pozik berriz. Ta hurrengo